Herritarrak aktibatuta, hizkuntza ohiturak zenbait eragilek hartuko dugu hitza. Ana Oio, Nafka Lasarte Oriako Txakun Euskaltzaleen Elkarteko kidea, helburu duen ekimena da. Zehatzago, 2008ko azaroaren 23tik abenduaren 3ra, bitartean. Guztiei euskaraz egiten dieten pertsonak dira. Baita zera doazenak. Esate baterako Donostia, iaz eta orain une honetan auzoka egin dute ekimena eta datorren urtean hiri moduan egitera doaz. Euskarak indarra handia hartu du azken urte hauetan, bai. Eta susperraldi honek argi erakutsi digu euskararen sustapena ez dela berez etortzen den zerbait, ez dela inertzia etortzen. Euskara hizkuntza handien tartean eta erdian bizi den hizkuntza txiki bat da eta gure hiztun komunitatea ere txikia da. Eta era guztietako zailtasunak aurkitzen ditugu gure eguneroko bizitzan. Hala ere, azken hamarkadatan egindako lanari esker, inoizko baldintzarik onenak ditugu euskararen erabilerari bultzada sendo bat emateko. Izan ere, euskaliztunen eta euskara ulertzen dugunon komunitatea hunditu eginda. Euskararen munduak eta lurraldeak egoera berri batera ekarriz. Hala ere, oraindik ere, ingurune askotan, zenbait esparrutan, zaila da euskaraz bizi ahal izatea. Egoera honen aurrean erakundeoi lan egitea dagokigu, herritarrekin eta elkarte euskaltzaleekin batera, euskara non nahi eta zernaitarako erabiltzea erraztuko duten baldintzak sortzeko. Hemen, agerpen publiko honetan, euskaraz hitz egiten den lurralde guztietan hizkuntza politikak kudeatzeko ardura dugun erakunde guztiak gaude. Eusko Jaurlaritza, Nafarroako Gobernua, Iparraldeko Euskararen Erakunde Publikoa, Lurralde Historikoetako Foru Aldundiak eta Euskal Herri osoko udalen ordezkariak. Eta euskararen alde lan egiten duten elkarte eta eragileekin ados jarri gara proiektu berritzaile hau, euskaraldi hau aurrera eramateko. Uztailaren 3an Iruñean Eusko Jaurlaritzak, Nafarroako Gobernuak eta Euskararen Erakunde Publikoak sinatu genuen hitzarmenaren babespean lan egingo dugu herri ordezkariok. Proiektu hau benetan eraginkorra izan daitekeela sinestuta gaudelako. Guztiok konpromiso hartzen dugu babes neurriak hartzeko eta baldintza egokiak sortzeko ahalik eta herritar gehien aktibatzeko helburuz. Eta konpromisoa hartzen dugu baita ere dagozkigun esparru guztietan gure hizkuntzari alfombra gorria ipintzeko. Askotan, gero eta gehiagotan, Arriaga teatro honek egiten duen bezala. Era berean, gonbita luzatzen diegu, era guztietako entitatei proiektu honetan parte har dezaten, kirol klubei, enpresei eta kultura taldeei. Arloa handia daukagu oraindik jorratu eta ereiteko. Nork bere aldetik jo ezkero, jai daukagu. Denok auzolanean egin ezkero berriz, geure esku egongo da. Egin dezagun guztiok batera euskara gehiago erabiltzeko bidea. Eskerrik asko.